Kaixo, arratsalde on daizuela guztioi, eta ongi etorri, 11 gara egitasmoak berriarekin lankidetzan antolatutako solasaldi ziklotik azken saioa da, gaur eskainiko dizueguna. Otsailean hasi eta asteburu honetako Bilboko mobilizazioen atarian amaituko den solasaldi zikloa, eta nolabait 11 gara egitasmotik saiakera bat ere izaten ari dena, erabakitzeko eskubidea nolabait lotzeko herri honetako auzi, eztabaida gai nagusiekin ere, bien arteko harremanak lotzeko eta batzutan alde neurrian mintzat horien ondorioak ateratzeko. Ziur aski aurrera begira egin beharreko bide horretan, auzi ardatz bat izan daitekena da konponbidearena, espetxeena, presoena, eta hori da gaur aztertu behar duguna. Aurkeztuko dizkizuet gure gaurko gonbidatuak, espetxeak gertutik ezagutzen dituztenak, kasu honetan presen senideen elkartea da Etxerat, eta bertako kidea Patrizia Belez, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldean. Eta gai honen bueltan adostasuna eraikitzeko lanean, ehuntze lan horretan ari den ekimena da Sare Herritarra eta bertako kidea Inaxio Oyarzabal, kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, jarriko dizkizuet abia puntuan bi elementu mahai gainean, irekian hoien gainean hausnartzeko, eta baten kasuan erabakia Euskal Herritik urrun edo dagoena, eta beste kasuan bertatik bertara egon daitekena. Azken hilabetetan ugaritu diren presoen mugimendua da bat, gerturatzeak gehienean, Euskal Herriratzeak kasu batzutan, eta bestea Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzarekin asko ez dela sinatu duen espetxe eskuduntza. Zerbait mugitzen ari dela agerikoa dirudi, eta galetu nahi dizut zuen ikuspegitik zein neurritaraino ari den mugitzen. Patrizia, zurekin hasita. Bueno, egia da, etorri gehala, 8 urtez egondu gehala inmobilismo mingarri batean. Poliki Pedro Sánchez gobernura jatu zenean, berak ezagutzera eman zuen, prest zegoela salbuespeneko espetxe politikarekin bukatzera, eta gero, nahiz eta mugimendu gutxi batzuk eman ziren, pandemia etorri zen, hori guztia gelditu zen, berriz beldur sentimentu bat, eta antsiedade puntu bat ere zabaldu zen senideen artean, eta guztion artean, baina bai egia da orain, hasi direla, astero, bost mugimendu horiek ematen. Egia da ere, guk ulertzen ez duguna, apostu irmoa egiten baldin badezu salbuespeneko espetxe legediarekin bukatzeko, Euskal Herrira egarri beharko dituzula barkatu. Baina egia da ere, kasu honetan 50 bat preso daudela Euskal Herriko espetxeetan, eta beste guztiak Euskal Herriko Euskal Herri inguruan dauden espetxeetan. Ezberdina egoera, bai noski baietz. Ez da berdina Algezirasera bidaiatu behar izatea edo Burgosera, baina azken finean gu ere esaten duguna, oraindik gelditzen dira senide askok eta askok 500 kilometro joan, 500 kilometro etorri egiten Bilabonara, Topasera, Estremerara, eta azken finean espetxe horiek dispertsioaren mapa horretan, mapa historiko horretan egon izan du dira. Orduan, berriz ere aldaketa da, diferentzia da, bai, eta norabide honean goazela pentsatzen dugu, bai, baina oraindik ez dugu ulertzen zergatik ez daude denak Euskal Herriko espetxeetan. Bai, Patriziak esan duen bidetikan, egia da, azkenengo hilabetetako aldaketak positibak direla guztiontzat, nik uste dut jendarte osoarentzako positibak direla. Leheno zegoen itxialdi egoera hortan presoen egoera aldatzen jutea, moldatzen jutea, eta gerturaketak oso positibak dira, ez ere senideen ganduen sufrimendu hori areagotzen duelako, baina horretatik haratago guretzako ere positiboa dena da, lehen graduak ere atzean uzten ari gerala, atzean uzteko atarian gaudela, eta horrek irikitzen duela azkenean salbuespenezko legedi batetik lege arruntera joateko bidea, ez? Eta bide hori oraindik egiteko dago, eta bide luzea da. Pauso hauek bide hori irekitzen dute, eta hasiera bat badira, bere garaian isolamendua atzean geratu zen bezala, urrunketaren alderik zaiena, edo lehen graduak atzean uztea ere positiboa da, eta aurrera begiratzeko ere esperantza ematen dizu, baina gero bide luze bat dago egiteko, ez? Eta hor, preso gutxi batzuk bakarrik, uste dozena bat direla, 3. gradura pasagalizan direnak, ez? Hor,
bide bat hasi da, baina oraindik hirugarren graduak, baimenak, lan baimenak, baldintzapeko askatasuna, hori denak iristeko daude, preso bakarren batek ibilbide guzti hori egin du eta erakutsi du posible dela, eta guretzako hori bada etorkizunera begira jarraitzeko bide bat, eta uste dugu hortik etorri behar direla, hurrengo datozen hilabeteetako pausoak, lehenik esan duen bezala, Euskal Herrian egongo balira, dena asko zerrexagoa izango litzake, eta batez ere eskuduntzak Gasteizera edo, transferitzen ari diren honetan, horrek aukera ematen duelako eta Gasteizko gobernutik esan duten bezala, gizatasunez eta beste espetxe politika bat praktikan jartzeko prest baldin badaude, eta etorkizunera begirakoa, horrek asko areagotzen du eta presoen etxeratze prozesu hori asko azkartu dezake. Ez dakigu eskuduntzen erabakigarritasuna zenbateraino izango den eta praktika nola izango den, Kataluniako adibidea ere hor badaukagu, azkenan beraien espetxe zuzendaritzek gauza bat esaten dute, gero epaileek edo beste Madriletik iristen diren erabakiak kontrakoak dira, eta hor holako eztabaida bat sortzen da, eta iruditzen zait hemen ere gertatu daiteken zerbait izan daitekeela, baina praktikan jartzen dutena ikusiko dugu, baina egia da ere berri on bat dela, zeren batez ere presoen bizi baldintzetan asko aldatu dezaken gauza bat da, aipatu ditugun aldaketa horiek espetxe zuzendarien informeak eta hori dena erresagoa izan daitekelako hemendikan aldatzeko eta aldaketak ekartzeko, baina hori dena ikusteko daukagu. Espektatiba honak dituzu, zaren baitan eskuduntza horien aldaketarekin. Bai, zalantzarik gabe, askoz iruditzen zaigu erresagoa izan daitekeela Gasteiztik hartzen baldin badira erabakiak eta presoak, bai Zabaian Basaurin edo Martuten egongo balira, beraien bigarren grautik hirugarren graurako aldaketa, beraien baimenak emateko erabakiak edo baldintzapeko askatasuna, azkenean lege arruntak esaten duena, ibilbide hori presoek eman ahal izateko, askoz erresagoa da Gasteiztik gestionatuko bada. Orain, hori noraino Gasteizetik gestionatuko den ikusteko dago. Hor da dakagun beldurra. Hori galetu behar nintzen bioitz, eskuduntza aldatu bai, baina adibidez espetxe zaintza zentralak jarraituko du izaten, aliga Madrilgo auzitegi baten erabakiko dela, suposatzen dut etxeraten baitan, espektatiba baina horrek ere kezka sortuko duela. Badakigu etxeratetik behiti nahiko zuhurrak izaten gehala gure deklarazioetan eta gure, baina gu eskuduntzan didagokienez, hiru gauza dauzkagu buruan. Lehenengo gauza, guenteatzen nahi gera horren inguruan sortzen nahi den guztia, beste guztiak bezala medioen bitartez. Orduan, ez dakigu oso ondo zertara heldu. Beste aldetik, esan bezala, preso gure bezeniden kolektiboan 205 preso daude momentuan, horietatik 50 bat daude Euskal Herrian. Beste 200 piko horiek jarraitzen dute Espainiako espetxeetan. Beraz, ez dagokigu, oraindikan ez dakigu, ez di afektatuko guztiei eskumena horiek eskuratzea. Eta iregorrengo gauza, hor dago audientzia nazionala, azken finean. Aplikatuko balitzaieke guztiei lege arrunta, hori dela 11 eragilek eta gizarte zibila eskatzen duguna eta adostasunak sortu direnak horren inguruan, pentsatzen dugu baietz egoera aldatuko litzatekeela, baina printzipioz salbuespeneko legedi hori bertan dago, hor dago audientzia nazionala, hor dago 2007-2003 legea, eta ez direla respetatzen, adibidez Estatu frantsesean hor dago lege marko bat Europa mailan, non ezin dituzu 2 aldiz bete zigor berdinagatik bi zigor zea, hori ez da respetatzen ari Estatu espainolean. Estatu frantsesean hainbat preso daude orain momentu honetan 20 piko betetzen nahi direna beraien kondena, beraien zigorra, eta etortzen direnean Euskal Herrira, Estatu espainolera, zerotik hasi beharko direnak. Eta hori salbuespeneko espetxe legediaren pean dago. Orduan, edo aldatzen dugu espetxe legedi arruntara eta humanizatuagoa, eta gero lege horien irakurketa fleksibilizatu bateagora,
edo ez dakigu ze punturaino ez gure senidei afektatuko dien. Gero esaten baldin bada beste modu batean edo beste ez horren modu punitiboan edo beste modu eraikitzaileago batean egingo direla zigorrak, pentsatzen dugu, baietz ez, baina azken finean horre hongo da, juez de vigilancia penitentziarioa horien gain. Orain badirudi betikoa dela hori, baina ez da horren beste urte ez dira, bertako epaitegiek erabakitzen zuten azken hitz hori, orain zentralizatu zuten azpen hori, eskuduntzarekin batera azken hitz hori ere Euskal Herriratu balitz, horrek bai suposatuko luke aurrera pausu bat, ezta? Hori izango litzateke salbuespeneko legediaren puntu gogor bat bertan bera uztea. Azken finean Audientzia Nazionala sortu zen horretarako ez, gure senidentzat, kolektibo bezala, modu ezberdinean tratatuak izateko. Nahi nuen pixka bat salbuespen legedi dagokionez, aurrera pauso batzuk aipatu ditu Inesiok, aipatu duzu, konputua edo Frantzia betetako urteak Espainian hala ere berriz betearazteko aukerak, zen mapa osatu dezakegu, ze puntutaraino ari dira presoei salbuespen egoera horiek aldatzen, gradu aldaketak ikusten ari gara, isolamendua atzera geratu zela aipatu zen, ze aurrera pauso eman dira eta zer geratzen da bereziki aldatzeko? Egia da oso garrantzitsua izan duela guztiontzat isolamenduarekin bukatzea, hori astakeri bat izan du da, orain batzutan atzerapen begira, nik uste dut batzutan aurrera egiten dugula, ez gehiegi begiratu gabe ze baldintzetan bizi izan du diren gure senideak eta ze baldintzetan bizi izan du dugun senideok eta lagunok egoera hauek. Egia da hori ja bendu pixka bat lehenago isolamenduarekin bukatu dela, poliki lehenengo gradua ere atzean uzten goazela, baina orain, Inasiok esaten zuen bezala, korapiloak aurkitzen nahi gea, trabak jartzen ari direlako, bigarrengo gradu transizio horretan, rekorrido horretan aurrera egiteko, eta rekurritzen nahi direlako ez, permisoak eta olakoak. Oraindik badago ez dakit, deitzen zaion lobby antzeko bat, saiatzen dela hemen lortutako adostasun guzti horiek eta Euskal Gizarteak horren argi utzi duen borondate hori pixka bat frenatzen eta oztopoak jartzen. Adostasuna, Inasio, ze puntutan daude? Alegia, salbuespen legediaren inguruan badirudi baiet, zuek sareek lan asko egiten du horretan, adostasun puntu horiek bilatzen, suposatzen adostasunik ez dagoen puntuak ere topatuko dituzuela, galetu nahi dizut hori, zertan bai dago adostasuna oroar, esango dugu, erabatekoa beti inoiz ez da izangota, zertan dago adostasuna eta zertan hasten da adostasun hori horretan arrakalak ikusten? Nik uste adostasunen kontua ere pixkanaka eraiki den zerbait dela, ez? Nik uste jendarte osoan egin den lanari esker, bai alderdi sindikalen artean, zein politikoen artean, adostasun hori eraikitzen jundela, eta nik uste azkenengo urtetan, batez ere adostasunen zentralidadea eta ardatza hartu duena izan dela, salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzea. Horrek esan nahi duenarekin. Salbuespenezko espetxe politikak ertz asko ditu eta presoengan eragin ikaragarria du. Aipatu ditugu batzuk atzeran geratzen ari direla, baina beste asko daude, zigorren batuk eta esan duen bezala, gaixo larriak oraindik kartzelan 19 preso larriki gaixo daude, urrunketa oraindik indarrean dago. Nik uste urrunketa bai izan zela adostasuna lortzeko puntu garrantzitsu bat, urrunketarekin amaitzeko autonomia erkidegoan zein Nafarroan adostasun oso zabalak lortu zirelako, Madriden igual adostasun horiek ez dira horren zabalak, eta horiek nik uste azkeneko denbora, naiz eta aldaketak etorri diren, oraindik adostasun horiek ez daude Madriden, baina bai hemendikan autonomia erkidego zein Nafarrotikan bai bultzatu dela lege arruntera emateko pauso hori, salbuespenezko espetxe politika atzean uztekora, eta azkenean lege arruntak esaten duena dela, ibilbide bat eman behar dela, presoa berriro gizarteratzeko, edo, eta azkenean pauso guzti horiek Euskal presoei urte luze guzti hauetan eten nintzaie. Ezakit Espainian dauden preso sozialen 5% sartzen da kartzelan lehen graduan. Euskal presoen kasuan 100% sartzen da lehen graduan, eta gaina zigorra 100% betetzen du lehenengo graduan. Asko isolamenduan, kalera eta patioko 2 ordu egunean, eta horrek, salbuespenezko espetxe politika
horrek zati batzuk atzean ustea ondoago, eta nik uste horrek adostasunak lagundu dutela aldaketa hauek emateko, baina adostasuna bada salbuespenezko espetxe politika bertan gelditzea. Eta oraindik hori tamalez ez da horrela, eta hor bide bat badaukagu egiteko. Egia da, gero hitzen beharko degula etxeratze prozesu hortan, nola elkarbizitza eraikitzeko, nola eman beharko diren pausoak etorkizunari begira, eta hor dauden eztabaidak hasi beharko gera, edo dauden korapiloak hasi beharko gera askatzen, eta nik uste hori ere gaurtik lanean dagoen kontu bat dela, baina biharko egunean, aber nola eman daiteken ikusiko degula, baina esan bezala, adostasunaren ardatza, salbuespenezko espetxe politika bertan bera ustean dago, eta guretzako importantea da, ze horrek gauza asko ditu barruan. Nik uste dut horre, inflexio puntu bat egon duzela, eta bere ekintza armatua bertan bera utzi uztea erabaki zuenean, eta ezagutzera eman zuenean, desarmea gauzatu zenean, eta hasi zienean pixkat mugimenduak ematen, horre galdera bat sortu zen, ez? Como, bueno, ja, badijoa. Eta egia da, guztion artean oso ondo gizarteratu dugu ideia, urrunketa eta salbuespeneko espetxe legedia guztion arazoa zela. Gizarte guztiaren arazoa zela, nahi baldin bagenun bizikidetza egonkortu batera aiatzea. Hor zalantza sortu zen, ez? Orduan, hor bai jarraitu zen lana egiten, esan ez, jarraitzen baldin badute, salbuespeneko legedi bat pairatzen, jarraitzen baldin badugu eskubideak urratzen, azkenean gizarte guztiaren arazoa da. Eta gure benetako nahia eta akordio guzti hauek lortu izan badira, benetako nahia delako gatazka guzti horren ondorio guzti horiek atzea guztea, beharrezkoa da, aztarna, gatazka horrek utzituen aztarna guztiekin bukatzea. Eta horregatik guk ere esaten dugu presorik gabeko gizarte bat, benetako bizikidetza egonkortu batean instalatuko den gizarte bat izango dela. Hori guztia atzera utzi behar dugulako. Ze gaur egun legearekin eskuan, lege arruntarekin eskutan, 168 preso kalean egon barko lutkete. Bai permisoekin, hirugarren graduekin, beraz hor salbuespeneko legedia eta hori arrasto bada, orain arte ekarri gaituen, honeaino ekarri gaituen, gatazka horren irteera zea bat ematea. Hor noski, salbuespen legedia bertan bera utzita, begiratzen baitugu Espainiako legedian, adibidez Euskal Preso Politikoen kolektiboaren zati handiena modu batera edo bestera kalea zapaltzeko moduan egongo litzateke. Bada ordea hor koska bat, ziur aski, legedia arruntarekin ere hori posible ez diren kasuak badira, eta ez dakit kasu horretan ezadostasunak eragile ezberdinekin hitz egiten dituzuenean hor egona alden, ez aipatu duzuzuk presorik gabeko herri batera begira, ez dakit bioi galdetzen dizuet, azkenean eragile askorekin suposatzen duelako egoten zaretela, hor egon daiteke ezadostasun puntu bat edo adostasuna eraikitzeko modua egon daiteke kasu egiten ere. Ez dakit inaxez, baina gu behintzat, ez dugu harremana daukagun eragileekin, esate dizut, egon duzen momentu batean esanez batzuk esan dut, bueno, ja, igual listo, ez? Eta ez, joan gara hitz egiten, eta ez da hori bakarrik, dire errepidean hildako 16ak, bisitetara joaten, edo joan da etorrian, dire torturatuak, dire hainbat gauza oraindikan konpontzeko dago, eta gure senideak ere ze moduan sartu izan du diren espetxean, ez? Orduan, gu desde luego ez dugu detektatu gure inguruan, beldur hori hasiera batean, bueno, orain batek esango dela, bueno, ja, hau ez da gure, ez, momentuan guk ez dakit. Bueno, nik uste dena da, momentu hori iritsi beharko litzakela denone buruan badagola, eta nik uste alderdi, eragile guztiengan badagola gauza, eta hor uste etorri edizkela esasosak nola etortzen den, batzuek igual azkarrago eta beralako batean nahiko genuke, beste batzuk igual prozesu baten baitan pauso batzuk eman da, eta nik uste hor badaudela, hor egongo liratezkela desadostasunak, baina nik uste eta datuak eta Patriziak esan duen bezala, lege arrunta eskuan eukiko bagenu eta Euskal Preso guztiei aplikatuko balizkiote, ezakiten 180 edo, ja, modu batean baimenekin edo espetxa arindu batzekin, edo ezakitze,
ingurukoekin, kalean egon alko liratezke, eta nik uste hori ere, horrek ere, elkarbizitza eraikitzeko pauso handi bat ekarriko lukela, normalizatuko lukelako egoera hori, ze hori da igual orain arte ez duguna normalizatu, ez? Preso batzuk, egun batzuk atera, eta berriro, ez? Hori, horrelako prozesu guzti hori normalizatuko litzake, eta nik uste, eragile ezberdinek ere bai, edo zalantza dituztenek ere bai, hori normalizatu eta barneratuko luketela errezago, eta ustegu bide hori eraiki behar degula, eta uste duguna da, hemendikan lehen edo lehentasun lerrotan jarri behar degula, bazkenan, espetxe politika honek sufrimendua eragiten duelako egunerokoan, eta hori delako oraindik elkarbizitza bat eraikitzeko edo zailtasunak ekartzen dituen kontu bat, ez? Sufrimendua baldin badago oraindik jende askorengan ezin da elkarbizitza bat eraiki, edo elkarbizitza sano bat, ez? Eraiki, ez? Orduan, hori uste, orduan, nik hor bai ustena, nola horretan asmatu behar dela, eta nola hortan egongo liratezkela desadostasunak, baina nik uste, esan bezala, legea arrunta eskuan ukiko bagenu, eta horrek adostasunak hartzen du, ze legea da, eta legeak esaten duena da. Gauza da, legea gero behiratzeko ere modu ezberdina daudela, gizatasun gehiagorekin edo gutxiagorekin begiratu daitekeela, baina, bueno, azken aldian ere bai, etako biktima ezberdinek ere bai, batez ere norbanako izenean, eragileetatik kanpo, aipatu dute ere bai salbuespenezko espetxe politikak gaur egun ez daukala zentzurik, ez? Hori ere kriston pausa da, azkenean sufrimendu hori bizi izan duen pertsona batek horrelako zerbait esatea irakaspen bat da guztientzako, ez? Eta nik uste bide hortan eraikitzen ari den zerbait dela, eta nik uste adostasun hori ere eraikitzen badi joala, eta espero dugu lehen bailen iristea. Elkarrekin egin daitekenaz eta ezin daitekenaz, neurri handi batean solasaldi ziklo honetan ateratzen joan diren puntu ezberdinak, kontakizunaren kontuan sartu nahi dut pixe bat, gazteleraz errelatoa deitzen dioten horretan, presoei batzuk terrorista deitzen diete, beste batzuk euskal preso politiko, eta hartzen baditugu bi eremuak, ez tarte horretan, topatu alditugu 1000 modu. Ziur aski, beste hainbat arlotara eramaten badugu gaia ere, herri honetan gauzei nola deitzeko nahikoa arazo izaten da. Gauzei, suposatzen dut, zuek ere topatuko zenituztela olako oztopoak, eta galetu nahi zet gauzei modu berean deitzeko modurik dagoen, horretarako beharrik ere baote dagoen. Nik uste terminoak zalantzari gabe korapilo handiak izan dira eta izango dira aurrerantzean ere bai, ez? Termino kontu horietan erortzea baino, guk beti nahi izan deguna da denok eroso sentitu gaitezkeen erdibideko terminoak bilatzea, edo baita termino horiek norberak bere moduan esan da ere, oinarrian denok ados egon gaitezkeen norabidean idatzi, hitz egitea, azkenan nola hitz egiten den ere badelako adostasuna bilatu edo laguntzen duen modu bat, ez? Eta terminoak izan dira korapila sortu dutenen puntu bat, eta nik uste ulertu beharko degula modu ezberdinak ikustekoak daudela, zuk aipatu duzun relatoa ere zaila izango dela relato bakar bat eraikitzea edo egotea edo relato bakar batekin geratzea herri hontan, zeren azkenan relato asko egongo dira, zaretzako lehenengo baldintza edo relato sano edo integral bat eukitzeko dala onartzea relato ezberdinak egongo direla eta relato guztiek onartu beharko ditugula. Terminologia beti izan du da arazo bat, baina nire berak esaten du bezala, aiatu diren akordio guzti hauek kontutan izan da, konsenso guzti hauek, jakin beharko genuke zelan egin den azkenean alde batera uzteko terminologiaren arazoa eta bilatzeko testuak non denok eroso sentitu behar ginen. Eta horretarako denon artean elkarlana izan behar dugun, guazen horrela esatea, ze azken finean ze bilatzen da, terminoan nik erabaztean ere terminoarekin edo denon artean lortzea salbuespenarekin bukatzea, gure herrian eskubide urraketak ez ematea, eta hori izan du da, polita izan da, nik uste dut horretan lan egin behar degula, tarteka giroan arrastu iten da, ez? De repente termino batekin edo ez dakizerreko batekin, baina erakutsi izan degula azkeneko urte hauetan zehar, nahi dugunean eta helburua elkartzen gaitunean gai guzti horiek eta oztopo guzti horiek handitzeko gai gehala.
Zeketa adibideren bat eman aldi guzun, horako lanketaren batena. Zuk esan duzuna, adibidez presoen inguruan, preso politikoa, preso terroristak, behin etorri zen txosten bat, Europatik, non deitzen zitzaien presos de motivación política. Gure gatazkaren inguruan hitz egiten, eta urrunketa gaitzesten, eta hori, eta esan genuen, aber honekin, ez? Eta ondo funtzionatu presos de motivación política, azken finean, badago oraindikan zerrea horri txirriatzen diona, euskal presoa jarri behar badegu, euskal presoa jarriko da. Hombre, denakiko euskal presoen inguruan egondu den evoluzioa terminologian batzutan, guetzako beti izango dira euskal preso politikoak, eta ieslariak eta deportatuak, baina azken finean garrantzitsua zena hori zen konsensua eta aurrera egitea, ez hitz batean errokatzea. Adostasunetarako nik uste hor gakoa dela jakitea adostasun hori bilatzea di joan edo adostasun horretan parte hartu dezakeena ze jarreretan doan, ez? Azkenan jarrera baldin bada adostasuna bilatzearena nik uste terminoak aldatzeko aukerakoa daudela, termino berriak bilatzeko aukera badagoela, inkluso termino batzuk kentzeko aukera ere badagoela. Eta errestasunak emateko. Esaten ari zaretena, izan daiteke adibide oso on bat, kontakizun elkarbanatua, ze konpartituaz hitz egiten den horretan, ez? Azkenean, momentu batean uko egin aldiozu, zuk gauza bati modu batera deituko zeniokena, besteak ere konpartitu dezaken testu bat adoste aldera, ez? Aurrera begiratze aldera. Zuk lerera aipatu duzu, kontakizun elkarbanatu hori ez da entelekia bat, zerbait, suposatu zuen egunerokoan ere maiz tokatzen zaizuela, hauzia, hori ikus daiteken zerbait da, ere egitzen ari den zerbait da, ala asumitu behar dugu ez dela alako relatorik egongo. Nik uste ere ekitzen jumarko den zerbait dela, ez? Eta geroz eta onartua dagoela ez dela bat egongo, ez? Hitz poliedriko hitza ere askotan atera izan du da. Azken finean, ez dakit ondo dagoen erabiltzea trintxera hitza edo, ez? Baina bakoitza bere bizipena eduki du eta min guztiak azaleratu behar dira, eta prozesu guzti honetan zerbait lortu duguna da elkar entzutea. Hori ez genuen. Orduan, entzuten joatea eta onartzea, ostras, zu bestaldean zinen, ulertzen genuen bezala, baina ulertu dezaket zure mina, ze guk ere sufritu dugu eta, ostras, sufrimendu horrek bizitzea ez da erresa, ez da parekatu gabe, sufrimenduak. Baina nik uste dut geroz eta jende gehiago ulertzen dugula, haren sufrimenduaren historia entzun behar dugula, onartu behar dugula eta aurrera egiteko empatizatzeko behar dagoela. Eta hori bakoitza bere prozesu eukiko du, ez du inork, ez da esan behar, etxeaten denak egingo dute, ez, etxeaten zenideok bakoitzak gure motxila daukagu, gure esperientzia, eta batzuk egongo dire puntu batean, empatizan puntu batean, eta beste batzuk oraindik min batekin, eta beste batzuk ezingo dute min hori gainditu. Baina hori da gure herriaren errealitatea, eta hori da azaleratu behar duguna, eta horregatik uste dugu errelatua izango dela anitzak, poliedrikoak, baina gure altxorra izango dela denak azaleratzea, denak entzutea, eta denon artean saiatzea min horiek sendatzea eta entzunak izatea. Zuen kasuan, suposatzen dut ere, ez dela gauza bere izango, astebururo Algezirasera joan behar zuenaren egoera, halako prozesuen aurrean izan dezaken jarrera edo disposizioa edo zabaiara joaten denarena. Claro, ja Algeciras ustu dugu, Almeria ustu dugu, geltzezkegu Puerto eta Sevilla oraindik, baina, hombre, noski, sentsazioa da kriston zama bat, eta batez ere ez da horren beste, azkenean finean esaten dugu, baina espetxean jarraitzen dute. Eta oraindik gauza asko, baina zerbait mugitzen ari da. Eta urte askotan ez genuen ikusten, ez zuen ematen, ez zuen aukerarik izango genuenik ere, eta gero ere, esaten duguna, sentitzea babes hori, konsensuen eta adostasunen babes hori. Ez da berdina, ez ni por el forro. Guraso askok eta askok hasi dira bere seme-alabak ikusten. Emakitzituzten urteak ezin jetxi Algezirasea, ez da erresa olako bidai bateri, hasi dire
bueno, orain bisak ere arazoak dauzkagu pandemia dela eta oraindik besarkada horiek ez dira gauzatu, baina kristalera eta ikusi, ez? Ama ondo dagola, ez, ikusiko dut, eta bai, eta zama, eta gero beste zama batzuk direla ekonomikoa. Osea, zenbat eta zenbat familia, hasi dire orain, hilabete bukarera jatzen, Osea, dire ere bai, gauza praktikoak. Baina, bueno, batez ere, itxaropena mugitzen ari dela, eta azkeneko iragarkietan, lehen ziren Andaluziatik eta, bueno, inguruko espetxetara, eta gerozta gehiago ematen dira iragarkiak ja Euskal Herriko espetxetara. Bueno, hor gaude. Ignacio, ez dakit, begiratuta, bueno, neurriak arintzak jendearen egoera hobetzeak noski erreztuko du, adostasunerako borondatea, denborak ere maiz mina arintzen du. Ez dakit, sareren kasuan nabaritu duzuen, urteak pasa ala, errezten direla agian beste ate batzuk, beste interlokutore batzuk, beste adostasun maila batzuk lortzeko aukerak. Bai, azkenan denborak ere bai ematen duna da, zubi horiek edo komunikazio horiek ere egitzeko erreztasun handiagoa, azkenan konfrontazioa ere edo indarkeria hori azalean eta hain egunerokoan ez dagoenean, erlajazio bat dago, bestea entzun edo besteakin egoteko aukerak irekitzen dira, eta horrek denborak noski laguntzen duela eta lagunduko duela, azkenan denborarekin gauzak baretu egiten direlako eta lasaiago hitz egin daitezkelako, lasaiago entzun gaitezkelako eta aurrera begira lasaiago jarri gaitezkelako. Baina, egia da ere bai, kasu batzuetan ere dagoen egoera politikoak edo, hauteskunda direla. Edo zakize, hor ere beti daudela goraberak, danan bezala gorabera handiak egongo direla, berak esan duen bezala, senideen aldaketa honetan, senide daukaten jarrera ez da berdina izango, oraindikan kartzela urrunekoen kartzeletan egongo balira, ez? Horrek ere arintzen du, horrek ere errezten du. Dena errezten du ere bai, biktima ezberdinen arteko elkarrizketak egotea. Errezten du, baina egia da, gero ere bai, gure ustez, jendartetikan gauza batzuk mugitzen dira modu batera, eta gero politikan edo instituzioetan beste ritmo batean, ez? Eta egia da guk nabari duguna azken aldean gizartean badagoela alde horretatikan konsensu zabalago bat, erosotasun askoz handiago bat, eta bakarrik dijoan bola bat badela, azkenean lehenago edo beranduago instituzioak behartuak egongo direna, eta guretzako askoz egokiagoa izango zen erritmo berdinean jutea, eta batak bestea elikatzea, baina egia da, tamalez instituzioak beranduago dijoazela hein hortan adostasun edo horrelako elkarlanera, eta uste duguna, azkenan lehenago edo beranduago eman beharko den pauso batzuk direla, gaina egia dela, azkenan guk bilatzen dugun horretan eta gauden jende ezberdin horietan nabaria dela gazteagoak direnengan egoera, preso bizi duten egoera urrunago bizi dutela, ez baldin badute gertutik bizitzen edo familian daukatelako edo oso inguruan daukatelako, eta azkenean generazio berri honek ez du konfrontazioa azalean horren egunerokoan bizi izan, eta horrek ere lagunduko du, behaiek, orain dauden politikariek ezin baute, hurrengoek ere bai, beste modu batean lortzea adostasunak, sortzea elkarlan espazioak, eta nik uste nahi ala ez bide horretan joan barko gala, eta azkenean jendarteak daukan evoluzio hori ere emango dela politikan. Eta gero ere senideen artean gauzak ere aldatzen dira, azken finean etxeratetik beti egin dugu apustua elkarbizitzaren alde eta gatazkaren ondorioak soluzionatzearen alde, ez? Baina egia da zailagoa zela lan egitea nezerrez mugitzen etzen bitartean, ez? Eta konbibentziaz eta aro berriaz eta ez dakiz hitz egitea, ze ondo geren hitz egiten bezala, Algezirasen eta jarraitzen zuten bitartean, edo orain, esatea, bizikidetzara bateragoa zela, konsensuak hor daude, eta senidengan ere beti, esaten duguna, beti ibili izango dira, con el freno de mano ez dugu sinistu nahi, ze azkenean, 34 urte pasa dira, salbuespeneko espetxe politika honekin, eta nik uste dut egoera ere, zentzu hortan relajatzen di joala eta sinisten aldaketak daudela, egon daitezkela eta gauzatuko direla. Aipatu dugu solasaldi serie edo saio honetan, nolabait burujabetza edo eragitzeko eskubidea nola lotzen den, ez? Bestelako aldagai, eztabaidagai nagusiekin, zeharka atera da
espezifikoki galdetu nahi dizuet, presoen auzia, kartzelena, konponbidearena, eragitzeko eskubidearekin nola lotzen duzuen zuek, zein den intersekzioa zuen ikuspegitik? Ba, espetxe politika hemen erabakiko balitz, guk uste dugu askoz gertukoagoa izango zala, askoz errezagoa eramatekoa izango litzakela, eta azkenean gizatasun askoz handiagoarekin. Azkenean hemen bizi izan da, ez? Azkenean Euskal Herrian bizi izan da, bizi izan dugun gatazka, hemen bizi da presoen egoera ere hemen bizi dugu. Azkenean jende guztiak ulertzen du hemen askoz erresago presoak beste egoera batean egon behar direla, Andaluzian edo Galizian edo ulertu dezaketena baino, ez? Orduan, zalantzarik gabe erabakigarritasun hori bere osotasunan hemen egongo bazan, oso bestelako agertoki batean egongo ginake, eta zalantzarik gabe beste 11 gaietan bezala, espetxe politikan eta kartzela politikan oso bestelako eredu bat edukiko genuke. Bai, azken finean, behin da berriz esan dugun bezala, prozesu hau hasiera batean unilaterala izan du da, denbora guztian. Euskal gizartea izan du da postua egin duena, Euskal gizartea, bai eragile politikoak, sindikalak, zibilak denak elkartu ingea, eta unilaterala izaten hasi zena, multilaterala bihurtu da, baina beti Euskal Herriko eragileen artean. Beraz, bai pentsatzen dugu, Euskal Herrian ungolera eskumen horiek, erkidegoan, eta beste politika egiteko modu batean, eta Euskal Herrian dagoela apustu bat benetazko elkarbizikidetza, eta elkarbizikidetzak asentatu bat, eta non guztien zauriak eta minak entzunak izango diren. Eta hori Euskal Herrian lantzen ari gera. Zaila izaten da maiz dinamika zehatzak abiatzen direnean, berehala horren fruituak edo ikustea epe motzean. Egia da behiratzen dugu ordea adibidez Ipar Euskal Herriaren esperientzia, azken urtetakoa. Ikusi dugula nolabait paraleloan eraiki direla bakegintzaren inguruan ziren adostasunak, eta emaitzak ikusi genituen, armagatzea posible izan zen, interlokuzio zuzena Parisekin publikoa, zuzeneko emaitzekin, eta iaia, eta ziur aski bata beste aldikatuz, elkargoaren instituzio propio baten aldea hasi zen ekimen hura, azkenen Euskal Elkargo forma edo hartu duena, eta nahiko agerikoa dirudi ez, izan dela hor, baso komunikante moduko batzuk edo. Harri begira, ze irakasgai hartu, fruitu zehatzekin, esperientzia zehatz bat? Nire ustez, Euskatu frantzesan gertatu dena da, mugimendu askoz transversalagoa izan dela. Hemen asko nabaritzen da partido disiplina hori, pixka bat, eta han norbanakoak elkartu ziren, eta batzen ziren ingurua hortan lan asko egin dute, eta elkarguneak bilatzen. Ikusten horretik zerbait bai ikasi genula, hasiera batean izan zela, orain arte lan egiten, ordura arte lan egiten baldin batzen, banatzen gintuen gauzak azpimarratzen, aiatu zela momentu batean, non eseri eta esan zen, zerk elkartzen gaitu, zer nahi dugu. Eta nik uste dut hori iparraldetik etorritako ikasketa bat izan zela ere bai. Baina egoera guztiz ezberdina da, espresio askatasuna ez dakitan nola egiten diren gauzak ez da hemen ez da egoera berdina bizitzen. Baina bai nik uste dut transversalidade hortatik, nahiz da oraindik oso urrun gauden, zerbait ikasi genula. Bai, nik uste danontzako irakaspena eman zigutela iparraldetikan, nik uste jendartearen aktibaziotatik gain ere bai, politika gintzan dabiltzan politikari ezberdinen arteko elkarlanak lagundu zuela, eta azkenan bi norabidetan bultzatuta ekarri zituela fruitu ikaragarriak, nire ustez konponbiderako kriston pausa eman zen, bai armagabetzarekin, bai gero zuk aipatu ezun bezala, delegazio batek Parisekin interlokuzio izateraino, horrek sortzen diren konfiantzak, sortzen diren azkenean bestea entzuteko, eta bestearekin lan egiteko sortzen diren espazio horiek, kriston irakaspenak dira, nire usteko oso aberasgarriak dira gizartearen oroar, eta egia da, politika egiteko oso desberdina dela, politika egiteko modua Espainian da Frantzian oso desberdina da, eta horrek ere, olatu horrek ere eramaten gaitu, autonomia erkidego zein Nafarroan edo iparraldean, eta hortikan nik uste irakaspen handiena hartu geuna zen, alde batetikan posible zela gizartetikan eta kaletikan eragin,
konponbidearen norabidean pausoak emateko eraginkor bilatu eta aktibo bilakatu, eta hor nik uste denontzako bai izan zela, ostra, guk egingo dago, guk bultzatzen baldin badegu, hemen sortu lagundu dezakegu, eta bide hortan beraiei kriston poso hautzi die, zuk esan dezun bezala, ez, elkargoaren egiturarekin, eta guztia, baina hemen nik usteet oraindik urrun dagola horrelako bateratze bat jotzetik. Nire ustez oraindik hemen jendartean egon daiteken egoera edo eta politikan dagoen edo instituzioetan dagoen egoera oso bestelakoa oraindik, eta nik usteet irakaspen horiek praktikan jarri beharko genituzkela askoz ere gehiago. Asko ikasteko daukagu, baina ni adibidez iparraldeko senidekin hitz egiten, beraiek asko gustatzen zaie edo flipatu egiten dute, aluzinatu dute, ze elkartasuna sortu den gure gai hauen inguruan sindikatuetan. Hori adibidez, beste aldean, estatu frantzesean edo iparraldean ez da eman. Denok guak asko daukagu ikasteko, baina beraiek ere zenbait eman diren pausuekin, nahiko mirestuak gelditu dira. Agian egituratuagoak sindikatuak alderdiak. Eta aniztasun handiagoa, sindikagintza, sindikatu eragile asko daude. Ikasten nahi gala batzu besteengatik, ez, eta bai, oso... Batu behar dugu Parixen jo ginala. Parixen ere mobilizazio bat egin zala, Parixen ere bai sindikatu ezberdinak ere egon zirela, talde politikoko pertsona ezberdinak ere egon zirela, eta ni kosteite zait imaginatzea hori Madriden. Hombre. Azkenean, orain elkargoan dagoen jendeak bultzatu zuen ere bai Parixea jutea, ez? Eta hemen bultzatuko bagenu Gasteizko parlamentutik, Kaletikan, Iruñako parlamentutik, honekin amaitu beharra dagoela bere alakoan, eta denokiko bagenu horrelako jarrera ezakit nola esan, baina zabaltasunarekin landuko bagenu, eta jarrera borondatetsu horrekin Madriden egongo ginake modu berdinean, jai giroa ere zegolakoan Parixen, ez? Eta giro konfrontazio hori etzen nabari. Madriden nire ustez, bai jendartean eta bai politika gintzen, ikaragarrizko kontraolatua. Nahiko pedagogia ez da egin. Beraz, Madrilera begira gehiagi ez egotea komunista. Ez, zalantzai gabe. Zalantzai gabe gukuria hemen erabaki. Lanean jarraituko dugu poliki opinio korronte batzuk irekitzen joateko, noski. Ez gara Bartzelonan egon du ginen, eta Andaluziako parlamentuan ere egon du ginen, eta saiatuko gera, baina poliki, baina ez ditugu esperantza guztiak hor jarriko. Onaino? Eskerrik asko, bioi, gaurko solasaldi honetan parte hartzeagatik, zuei ere bai, begira aritu zareten, ikusten aritu zareten guztioi, gogoratu asteburu honetako hitzordu nagusi hori, larun batekoa, gainera dantzagiroan proposatzen dena, eta punta-puntako musika eskaintzarekin, hamaikagara.eusen lor ditzakezu zuen konpromiso txartelak, erabakiaren bidean beste urratxo bat emateko, eta gonbidapen horrekin agurtuko gara. Eskerrik asko denoi eta beste bat arte.